Amaika egunez, hogeita lau orduz, milak euskaltzalek Euskal Herria korrika zeharkatzeko antolakuntza handia behar da. Aurreti asko ordu asko eta asko eta asko eta urteetako esperientzia. Baina behin furgonetan martxan jarrita eta lekukoa eskuz esku pasatzen hasita, zer nolako antolakuntza dago korrikan? Zuen herritik pasatzean ikusiko zenuten moduan, furgonetaren aurretik petoak saltzen dituen autoa pasatzen da. Petoneta, gero furgoneta nagusia bidea zabalduz doana. Atzetik, bigarren furgoneta. Furgoneta gidariak bi taldetan aritzen dira txandakatuz. Txanda horietan, argazkilariak ere badaude, kilometro guztiak biltzen dituztenak. Baita, zuzeneko bideoemisioan aritzen direnak ere. Aurten gainera, lehen aldiz, furgonetan bertatik ari dira errealizatzen. Horrez gain, komunikazioko lantaldea ere biltzen gara furgonetan. Batean ez bada, bestean. Hamaika lagun ari gara ikusten eta bizitzen dugun hori irudi eta hitz bidez kontatzen. Horrez gain, atzo aipatu bezala, bigarren furgonetaren atzetik, hirugarren bat joaten da. Bulena.